Kaixo, arratsalde on denoi. Esan duen bezala, ni Uxue Mori naiz, matematika aplikatu estadistika eta ikerkuntza operatibo saileko irakaslea naiz, eta Intelligent Systems Group taldean ikertzen dut Donostiako informatika fakultatean. Orduan gaur, datuei buruz hitz egingo dugu, datu analisiari buruz. Eta, ikusiko dugu zergatikan esan dezakegun datuak direla gaur egungo urre eta harribitxiak. Uste dut, denok nolabait gerala kostiente, gaur egun arlo iaia guztietan datuak sortzen direla eta sortzen ditugula. Urrutira joan gabe, hemen gauden guztiok edo ia guztiok, sakeleko bat daukagu poltsikoan edo poltsan. Sakeleko hortan hainbat aplikazio dauzkagu instalatuta, eta aplikazioetako askotan ez gara fijatzen, baina instalatzean gure datu batzuetara sarbidea eskatzen digute. Besteak beste ubikazioa, edo gure argazkietara, edo beste zenbait informazio. Orduan, datu horiek agertzen dira horrelako arloetan, baina baita beste hainbat arloetan. Adibidez medikuntzan, komertzioan, industrian, eta bar. Datu horietako batzuk, gutxi batzuk gaur egun ja, agertzen zaizkigu formato estandarrean. Guk hitz egiten dugunean datu base bati buruz, burura etortzen zaigun irudia da horrelako taulatxo bat. Nun, ilara bakoitza izango litzateke datu baseko indibiduo edo elementu bat, eta zutabe bakoitza izango litzateke indibiduo horiei neurtzen diegun ezaugarri bat. Kasu honetan, altuera eta pixua. Imaginatu, gela hontan dauden pertsonen altuera eta pixua neurtzen dugula. Eta hori, horrelako taula txukun eta politu batean agertzen zaigu. Zein da gauza? Gaur egun esan dugun bezala datuak arlo guztietan jasotzen dira, eta jada ezin dugu hitz egin datuei buruz horrelako taulatxo estrukturatu batzuk bezala. Datuak oso era konplexuetan agertzen dira, oso forma diferentetan, eta adibidez, urrutira joan gabe, esan dezakegu, sare sozialetan jartzen ditugun gauza guztiak, mezu guztiak, argazki guztiak, hori datuak dira, informazioa da. Besteak beste, satelitetako irudiak ere informazioa daukate, datu bezala kontsideratu ditzakegu, testuak, eta datu mediko diferenteak, adibidez, elektrokardiograma ezberdinak, irudi medikuak, pertsonen historial medikuak, eta bar, eta bar. Orduan, gaur egun, datuak ez zaizkigu agertzen forma politortan, taulatxo politorretan, agertzen zaizkigu hainbat formatu diferenteetan. Orduan, uste dut denok egon gaitezkela ados, datu guzti horiek informazioa gordetzen dutela, eta erabilgarriak izan daitezkela datu horiek. Erabilgarriak batzuetan guretzako, eta beste batzuetan beste batzuentzako, enpresentzat edo botera daukan jendearentzat, baina, argi dago datu horiek informazio erabilgarria daukatela. Eta datuak hor daude, informazioa daukate, beraz, jendeak informazio hori atera edo erauzi nahi du. Orduan, hainbeste informazio dago gordeta datu horietan, gaur egun datu analisia oso modan dagoela. Gaur egun zeinek ez du entzun edo zeinek ez du irakurri artikuluren bat big data hitzak agertzen direna. Artikuluak eta dokumentalak agertzen dira bai gertuko medioetan, pixkat urrutiagoetan eta inkluso mundu mailan. Toki guztietan datu analisia eta datuetatik informazioa ateratze prozesu hauek oso modan daude. Jende asko dago interesatua honetan, arlo guztietako jendea. Zer pasatzen da? Gaur egun, datuak esan dugu formatu oso ezberdinetan agertzen direla, baina gainera, era oso masiboan jasotzen dira. Ez ditugu datu taulatxo txikiak, baizik eta datu kantitate izugarriak dauzkagu. Orduan, hutsean, datu kantitate masibo horiek ez digute ezer askorik esaten. Gaur egun jada, hainbeste datu daude, ezinezkoa dela datu horiek manualki aztertzea eta informazioa ateratzea. Gu, banan hasiko bagina begiratzen, ez ginake kapazak izango benetan patroiak edo informazio erabilgarria ateratzeko datu horietatik antzeren gehiagizkoa da. Volumena da, hain handia eskuetatik ihes egin digula. Orduan, behar dira mekanismoak
datu horietatik informazio erabilgarria ateratzeko. Bai? Nolabait, datuetatik informazioa erauzteko. Orduan, hortara dedikatzen den disiplinetako bat eta garrantzitsuenetakoa da datu mehatzaritza deitzen dena. Bai? Hitzak berak esaten digu, ideia da datuetatik informazioa mehatzea, bai? Ateratzea. Orduan, historia pixka batekin hasiko gera, labur-labur, datu mehatzaritzari edo datu analisiari buruz hitz egiten dugunean, denok gaude ados, aurrekariak edo oinarriak estatistikan hasten direla, bai? Orduan, datu mehatzaritzarako bi aurkikuntza garrantzitsuenetakoak dira bai baiesen teorema, probabilitatearen teorema oinarrezkoenetako bat, eta bai erregresioa egitea da. Puntu hodei bati zuzen bat nola doitzen den. Orduan, bi aurkikuntza horietatik aurrera, estatistikan aurrerapen ezberdinak egin dira, eta jakintza guzti hori gaur egun erabiltzen da datu mehatzaritzako eredu askotan. Baina, datu mehatzaritzak badu beste konponente oso garrantzitsu bat, dela konputazioa. Bai, esan dugun bezala, gaur egun datu kantitatea hain da masiboa, eredu estatistiko oinarrizkoak, askotan ez direla kapazak hoiekin lan egiteko. Bai, orduan behar dugu beste konponente bat, eta konponente hori ematen digu konputazioak. Orduan, 1926 urtean, Alan Turinek bere makina aurkeztu zuen, eta makina hori izango da konputazioaren sorrera nolabait. Hortik aurrera, ordenagailuek edo konputazioek konputuak egiteko ahalmena geroz eta handiagoa bilakatzen joan da, eta gaur egun handitzen dijoa geroz eta gehiago. Eta horrek ahalbidetzen duena da, eredu konplexuagoak eraikitzea datuak analizatzeko eta datuetatik ereduak sortzeko. Orduan, konputazioaren bigarren fase honetan, sortzen dira eredu mota batzuk, pixka bat estatistikatik aldentzen direnak. Adibidez, sare neuronalak. Gaur egun oso modan dauden eredu mota batzuk, saiatzen direna emulatzen burbuin batek nola funtzionatzen duen. Burbuin baten estruktura, neurona estruktura emulatzen saiatzen diren eredu batzu dira, eta gaur egun asko erabiltzen direnak. Baita ere urte hauetan, konputazioarekin errazionatuta, aurkikuntza handiak egiten dira datu baseen arloan. Informazio asko daukagu, geroz eta gehiago, eta informazio hau gorde egin behar da nolabait. Orduan, konputazioaren alderdi honetan, eredugintzan aurrerakuntzak egiteaz gain, beste alderdi importante bat izan da datu baseen disiplinan, hau da, nola gorde informazio hau eta nola akzeditu informazio hontara modu efiziente batean. Orduan, estatistika eta konputazioa uztarturik eta bi arlo hauek aurrera egin duten heinean sortu da datu mehatzaritza. Eta datu mehatzaritzaren helburua, lehen esan dugu, dela datu kantitatea handietatik informazio erabilgarria ateratzea. Orduan, gaur egun, esan dezakegu, datu mehatzaritza erabiltzen dela eta agertzen dela eguneroko bizitzako iaia disiplina guztietan eta erabiltzen dela iaia disiplina guztietan. Orduan, gainera, hainbeste aurreratu da arlo honetan, esan dezakegula disiplina berriak ere sortu direla. Adibide gisa, big data delako hori. Zer da big data hori? Esango genuke dela nolabait datu mehatzaritzaren hurrengo pausua. Datu mehatzaritza enkargatzen da datu kantitate handietatik informazioa ateratzeaz, eta big data ematen du pausu bat haratago, hau da. Datu kantitate masiboak analizatzen saiatzen da, gainera datu hauek kasu gehienetan denbora guztian iristen dira, hau da, etengabe datuak iristen zaizkigu. Eta datu horiek iristen dira gainera modu oso heterogeneoan, hau da, eukidezakegu aldi berean irudiak, testua, zenbakiak, denetatik. Dena denbora errealean, geroz eta informazio gehiago. Orduan, honek sortzen ditu problema espezifiko edo problema berezi batzuk, adibidez. Datuak etengabe iristen dira, baina hain kantitate handian iristen dira, ezin ditugula denak almazenatu, ezinezkoa da.
bai, ez dago hainbeste kapazitate hori dena almazenatzeko. Orduan, adibidez, ereduak eraiki behar ditugu datuak behin bakarrik ikusita. Bai? Ikusi eta galdu, ikusi eta galdu. Eta prozesu hortan, ereduak eraiki behar ditugu denbora errealean. Bai? Erantzunak eta eredu horien emaitzak atera behar ditugu ere denbora errealean. Orduan, hori izango litzateke gaur egungo erronkak, nolabait hemendik aurrera egingo den lana arlo hontan. Gaur, zentratuko gera gehiago datu mehatzaritza arloan, bai, dela nolabait guzti honen oinarria eta abia puntua. Orduan, esan dugun bezala, datu mehatzaritzaren helburua da datu kantitate handietatik informazio erabilgarria ateratzea, eta horretarako disiplina ezberdin askotako ezagutza erabiltzen da edo aplikatzen da. Bai, arlo batzuk esan bezala matematikatik oso hurbil daude edo matematikaren parte dira, esan edukiko genuke estadistika, ereduntza matematikoa, ereduen ezagutzea, eta beste disiplina batzuk baita ere asko importantzia handia daukatela datu mehatzaritzan, dira konputazioarekin erlazionatuta daudenak. Izango genuke adimen artifiziala, ikasketa automatikoa, datu baseekin zer ikusi daukaten disiplinak, eta bar. Eta datu mehatzaritza kokatzen da nolabait guzti horren zentruan, erabiltzen du pixka bat denetatik. Orduan, nola lantzen dugu edo nola lan egiten dugu datu mehatzaritzako proiektu batean? Zein da jarraitu beharreko pausuen zerrenda? Orokorrean esaten da datu mehatzaritzako proiektu batean 5 pausu jarraitzen direla. Batzutan pixkat diferente azaltzen dira, baina azken finean ideia berdina da. Lehenengo pausu batean, egin beharko genukena da, guk konpondu nahi dugun edo ebatzi nahi dugun problema hori deskribatuko duten datuak jaso eta datu horiek ulertu. Baldin bagaude entorno mediku batean, jaso beharko genituzke problema mediku hori ebazteko beharko ditugun datuak. Askotan ez dugu jakiten zehazki ze datu izango diren erabilgarriak, orduan oso ohikoa izaten da edukitzea datu asko, behar duguna, benetan beharko genukena, baino gehiago. Baina hori izango litzake lehenengo pausua, datuak bildu eta datu horiek ondo ulertzea eta jakitea gauza bakoitzak zer esan nahi duen. Bigarren pausu batean, datu horiek aurre prozesatu behar ditugu eta prestatu behar ditugu ondoren aplikatuko ditugun algoritmoetarako. Orduan, fase hau, askotan da fase, nola esango genuke, ingenierilena, zeren azken finean dauden atazak dira batzuk nahiko mekanikoak. Baina oso fase importantea da zergatik zen. Datuak ez baditugu ondo prestatzen eta ondo aurre prozesatzen, ondoren eraikiko ditugun ereduak ez dira onak izango. Orduan, behin datuak prozesatu ditugunean eta garbitu ditugunean eta txukundu ditugunean, hurrengo atal batean, zentratuko gineke datu mehatzaritzako fase zentralean nolabait. Ereduak eraikitzeko fasean. Orduan, noski, behin eredu bat eraiki dugula, gero banan azalduko ditugu faseak, baina ereduak eraiki ditugunean oso garrantzitsua da, eta askotan ez da nahikoa ondo egiten, eredu horiek ebaluatu egin behar dira. Esan behar dugu, markatu? Erabaki behar dugu, eraiki ditugun eredu horiek ea onak diren, ea emaitza onak ematen diguten, eta ea benetan hasieran geneukan problema hori ebazteko kapazak diren. Batzutan kapazak izaten dira eta beste askotan ez. Eta orduan bueltatu behar gera berriro atzera. Eta azkeneko pausua izango litzateke ereduak erabiltzen hastea. Esan beharra dago, prozesu hau ez dela beti lineala. Nik modu linealean jarri dut simplifikatzeko, baina askotan atzera pausuak eman behar izaten dira, puntu batera iristen zera, puntu itxi batera, eta igual bueltatu behar duzu, eta datuak berriro aurre prozesatu, zeren ez dituzu nahikoa garbitu. Orduan, prozesu nahiko alrebesa izaten da ez, hain txukuna.
Bale, orduan, banamana joango gera, azaltzen pixka bat, hauetako faseetan ze motatako gauzak egin ditzakegun, bai, adibideak jarriz. Lehenengo fasean esan duguna da, datuak jaso eta ulertu behar ditugula, orduan. Kasu honetan, esan du, ez naiz asko sartuko, zeren azkenean problema bakoitzean datuak izango dira ezberdinak, eta ez dago asko esateko. Baina bai azpimarratu eta errepikatu nahi duana da, datuen heterogenetasuna, bai, gaur egun datuak oso formato eta modu ezberdinetan jasotzen ditugu, eta hori da dagoen problema edo dagoen erronka handienetako bat, bai, datu mota ezberdinetatik nola atera informazioa, inkluso datu base berdin batean mota ezberdinetako informazioa auki dezakegu irudiak eta testua adibidez, eta hori dena uztartu egin behar dugu dena batera erabili ahal izateko. Bale, bigarren fasean azten gera ja datuekin lanean, bai? Orduan, datuak esan dugu aurre prozesatu behar direla. Prestatu behar ditugu datu hauek, ondoren erabiliko ditugun algoritmoetan eta ereduetan txertatu ahal izateko, sartu ahal izateko. Orduan, fase honetan, ataza pila bat daude, ez ditut denak aipatuko, adibide batzuk besterik ez. Orduan, lehenengoa izango litzateke datuak transformatzea. Bai, noski algoritmo batean, ezin dugu algoritmo bat programatutako zerbait da eta ordenagailu batek ulertu behar duen zerbait da. Nik algoritmo bati orokorrean ezin diot sartu edozein gauza. Sartu behar diot zeozer minimoki estrukturatua dagoena. Bai? Orduan, lehenengo pausua izaten da normalean, datu heterogene guzti hauetatikan zeozer horrelakoa lortu, taula itxurako zeozer. Ez da beti taula itxurakoa zehatz mehatz, baina pentsa dezagun baietz. Bai, lehenengo pausua izango da horrelako datu konplexuetatik zeozer estrukturatua edo organizatua lortzea. Bai, eta nik ja hori algoritmoetan sartu aldut, bai, hori da datu base estandar bat nolabait. Hori modu ezberdinetara egin daiteke eta gure hasierako datuak segun nolakoak diren, metodo bat edo beste erabili beharko dugu, bai? Adibidez, nik dauzkadan datuak testuak baldin badira, nola pasa dezaket hori gauza kuantifikable batera edo taula itxurako gauza batera? Egin duzakedan gauza bat, da kontatu adibidez hitz bakoitza zenbat aldiz agertzen den. Bai? Orduan, hasierako testutikan pasatzen naiz vektore itxurako errepresentazio batera. Bai? Noski, informazio asko galtzen dut, bai, adibidez, hitzen ordena jada ez da agertzen errepresentazio hortan, baina nola baiteko soluzio bat eman behar diot, bai, nik behar dut nire testu, hasierako testu hori pasa zeozer taula itxurako zeozerrera, vektore itxurako zeozerrera, orduan, kasu honetan, hau da nahiko soluzio sinplea eta informazio asko galtzen dut. Diseinatu ditzakegu soluzio konplexuagoak informazio gutxiago galtzeko. Beste adibide bat, irudi bat, nola bilakatu dezakegu zeozer taula itxurakoa edo gutxienez zeozer numerikoa, pixel bakoitzari esleitzen badiogu zenbaki bat, kasu honetan txuri beltzean dagoen ez irudia, txuri zauden pixelak bat zenbakiarekin representatuko ditut eta beltzez dauden pixelak 0 zifrarekin. Orduan, pasatzen naiz, irudi batetikan matrize batetara. Zeozer, zenbaki bidez adierazten dudan zeozer. Ez da taula bat, zehazki, baina zeozer, zenbaki bidez adierazten dudan zeozer da, eta beraz, modu batera edo bestera algoritmoek lan egin dezaketen zeozer. Behin datuak transformatu ditudanean, eta taula itxurako zeozer daukadanean, hurrengo pausu garrantzitsua normala nahiko aspergarria eta luzea izaten da datuak garbitzea. Askotan pentsatzen dugu, etortzen zaizkigun datuak, nahiz eta formatu araroetan egon, ez dituztela akatsik eukiko, egongo direla datuak txukun eta ondo jasoak, baina datuen jasoketa prozesuan errore asko egoten dira, zarata asko egoten da, eta benetan jasotzen duguna garbitu egin behar da, erabiltzen hasi aurretik.
Orduan, hemen egin behar diren atazetako asko oso mekanikoa dira, eta asko dira informatikaren arloarekin erlazionatuagoak, baina ez denak, bai? Lehenengo ataza, adibidez. Ze pasatzen da, datuak falta baldin bazaizkigu. Bai, hau askotan pasatzen den problema bada, inkesta bat pasatzen badugu, askotan badaude galdera batzuk jendeak ez dituenak erantzuten. Orduan, algoritmo asko ez dira kapazak zulo horiekin lan egiteko, nolabait zulo horiek beti egin behar ditugu. Bai? Orduan, nola egin dezakegu hori? Ba, soluzio oso sinpleak daude, adibidez, zulo hontan, lehenengo zulo hortan, sartu genezake beste balio guztien, zutabe hortako beste balio guztien bataz bestekoa. Adibidez, soluzio nahiko sinplea eta tontoa da, baina, bueno, situazio batzuetan funtzionatu dezake. Bai? Beste soluzio konplexuagoak, segun arloaren arabera, diseinatu ditzakegu nolabait soluzio egokiagoak. Baina askotan, egia esan pausu honetan, nahiko soluzio sinpleak hartzen dira, zeren faltatzen diren datuak ez badira asko, benetan emaitzak ez dira inbeste aldatzen. Beste problema bat, demagun datuak akatsak dauzkatela, bai? Nola detektatzen ditugu akats horiek, eta nola detektatzen ditugu akats horiek, eta zer egiten dugu akats horiekin. Lehenengo zutabeko akatsa, evidentea da akatsa dela, bai? Beste balio guztiak zenbakiak dira, eta hori letra bada. Orduan hori argi dago akatsa dela, eta kendu egingo genuke besterik gabe. Baina, bigarren zutabeko akatsa adibidez, zenbaki bada. Oso zenbaki altua da besteekin konparatuta, baina ziur gaude benetan balio hori akatsa dela, edo agian balio arraroa da. Bai, orduan, erabaki guzti horiek prozesu honetan hartu egin behar dira. Egin behar dira, detektatu balio arraro horiek eta identifikatu ea benetan akatsak diren edo ez diren akatsak. Beste ataza bat, adibidez duplikatuak kentzea. Hori izango litzateke gauza mekanikoago bat. Azkeneko ataza komentatuko dudana, esan dudan bezala, datuak jasotzen ditugunean, askotan, jasotzen dugu behar duguna baino gehiago. Hau da, guk ez dakigu benetan informazioa nun dagoen gordeta, bai? Orduan egiten duguna da, datu kantitate ematen diguten guztia jaso, eta gero jongo gera hori garbitzen, bai? Jongo gera ikusten benetan informazioa nun dagoen gordeta. Orduan, oso tipikoa izaten da, taula moduko hontan dauzkagun ezaugarri kopurua behar duguna baina handiagoa izatea, eta askotan oso handiegia, bai? Lan egiteko. Orduan, zer egin dezakegu lehenengo pausu bezala, edo zer egiten da normalean, aldagai batzuk aukeratu. Aukeratzen ditugu informazio gehien ematen diguten aldagaiak. Orduan, horretarako, algoritmo espezifikoak daude, ez naiz sartuko hurrengo atalean zentratu nahi dudalako gehiago. Baina gero galderaren bat balin badukazute, egin lasai. Orduan, demagun datuak garbitu ditugula, eta lortu dugula taula itxurako zeozer polita, imaginatu garbiketa prozesua oso ondo egin dugula, lan asko egin dugula, eta gelditu zaigula, taula txukun bat, inongo akatsi gabe, eta perfektua. Normalean ez da gertatzen, baina demagun puntu horretara iritsi gerala. Orain sartzen gera datu mehatzaritzaren fase zentralean. Nahi duguna da, datu horietatik informazioa atera. Informazio erabilgarria atera. Orduan, hori egin daiteke modu ezberdin askotan, hau da, zer da informazio erabilgarria, ze formatutan dago informazio erabilgarria, datu base bat eman da, ze galderari erantzun aldizkiot, bai? Galdera horiei erantzun posible asko egin ditzakegu, informazioa ateratzeko modu asko daude, informazio mota ezberdin atera dezakegu datuetatik, nik azalduko ditut bi problema ohikoenak. Datu mehatzaritzan gehien lantzen diren bi problemak, baina jakin ezazue hauen variante pila bat existitzen direla eta beste hainbat problema. Lehenengoa da sailkapen gainbegiratua deitzen dena, eta bigarrena sailkapen ez gainbegiratua. Azalduko ditut bi problema hauek adibideekin. Adibide bat jarriko dut eta algoritmo simple bat azalduko dut. Orduan, gainbegiratuako sailkapenean edo sailkapen gainbegiratuan gure hasierako datu basea itxura hau dauka. Dauka taulatxo bat, hilara bakoitzan esan dugu indibiduo bat, datu baseko indibiduo bat agertzen zaigula, eta gainbegiratuko sailkapenaren ezaugarri garrantzitsuenetako bat da daukagula
ze jartzen dugun zutabe hori. Hori deitzen da klase aldagaia. Da aldagai berezi bat, eta guk interesa edukiko dugun aldagaia. Adibidez, problema mediko batean, imaginatu nik dauzkadala paziente ezberdinen datu medikuak. Hilera bakoitza izango litzake paziente bat. Eta zutabe bakoitzan baukiko genuke paziente horri buruzko informazioa, adibidez ezakit. Odoleko glukosa maila, gernu analizitik ateratako informazioa, eta horrela zutabe ezberdinetan paziente horri buruzko informazioa. Eta ze ezaugarri hori, da ezaugarri berezi bat, esaten diguna ea paziente hori gaixo dagoen ala ez. Kasu honetan, laranjak izan daitezke gaixo dauden pazienteak, eta urdinak ez daudenak gaixo. Gaixotasun zehaz bat ez daukatenak. Zein da gure helburua? Gure helburua da horrelako datu base bat erabiliz, hau da, adibide batzuk erabiliz, algoritmo baten bitartez nolabaiteko kristalezko bola bat sortzea, eredu bat. Eredu horren helburua zein izango da? Datu berri batzuk jasoko banitu klase aldagairik gabe, hau da, nik ez dut ezagutzen datu berri horien klase aldagaia, kristalezko bola horrek esango dit ea paziente hori gaixo dagoen edo ez dagoen gaixo. Orduan, helburua da, hori, pazientearen ezaugarriak erabiliz, automatikoki erabakitzea ea paziente horrek gaixotasun bat daukan edo ez daukan. Hori da, sailkapen gainbegiratuaren helburua eta estruktura. Orduan, zein da gure lana? Gure lana da kristalezko bola hori sortzea, eredu hori sortzea. Eta hori egiten da algoritmo espezifikoen bitartez. Algoritmo ezberdin pila badaude, eta hori da datu mehatzaritzan lan egiten dugunok hortara dedikatzen gara, eredu horiek sortzea, algoritmo horiek sortzera. Orduan, adibide erraz bat. Demagun daukagula lehen azaldu dugun antzeko taula bat, dauzkagu pertsona ezberdinak eta pertsonen altuera eta pisua. Eta gero daukagu beste aldagai berri bat, deitzen dela taila da, beraiei ondoen gelditzen zaien kamiseta taila. Orduan, demagunik nahi dudala sortu eredu bat, automatikoki pertsona baten altuera eta pisua eman da, esango didana zein den berari hoberen geldituko zaion taila. Orduan, lehenengo gauza zer egiten dugu? Egiten ditugu datu hauek irudikatu. Irudikatuko ditugu lehenengo bi zutabeak direla nik erabiliko ditudan aldagaiak. Ardatz horizontalean altuera eta ardatz vertikalean pisua adierazten dut, puntu bakoitza izango litzateke pertsona bat, hau da datu baseko ilara bat, eta koloreak adierazten dit taila, bere kamiseta taila. Orduan, nahi dudana da sortu eredu bat, pertsona berri bat etortzen bazait, eta galdetzen badit, zein den eri hoberen geldituko zaidan kamiseta taila. Esango didana, taila zein den. Orduan, esan bezala, algoritmo pila bat daude, eredu edo kristalezko bola hori sortuko didatenak. Sinpleena edo intuitiboena da, deitzen dena, bizilagun gertukoena. Eta ideia, honen azpian dagoen ideia oso intuitiboa da. Hau da nire datu basea. Demagun iristen dela pertsona berri bat. Ezaugarri horiekin. Nola erabakiko zenukete ze kamiseta taila gelditzen zaien? Zuen iritziz zein da hoberen geldituko zaion kamiseta taila? Gorria edo urdina? Gorria, ezta? Denak, bisualki denak nahiko ados gaude. Algoritmo honek egiten duena da intuizio hori formalizatu, besterik gabe. Zer egiten du? Aukeratzen du zein den pertsona berri horretatik gertuen gelditzen den datu baseko elementua. Kasu honetan izango litzateke hori. Eta esleitzen dio klase berdina, kamiseta taila berdina kasu honetan. Zer pasatzen da? Kasu honetan, bizilagun bakarra erabiltzea batzuetan ez da esaten dena gazteleraz robustoa. Imaginatu daukagula justo bizilagun gertuko bat oso gustu arraroak dauzkana. Orduan, zer egiten da? Bizilagun bakarra erabili beharrean, erabili ditzakegu bizilagun bat baino gehiago. Eta horrela lortzen dugun iritzia nolabait
suabizatzen dugu pixka bat, bai? Orduan, demagun 3 bizilagun erabiliko ditugula, bai? Gure algoritmoak 3 bizilagun. Orduan, pertsona berri hori iritsi ezkero, aukeratuko genituzke gertuen gelditzen zaizkion 3 bizilagunak, eta egiten duguna da gehiengoa. Gehiengoak esaten duena onartuko dugu kasu honetan, bi urdin dauzkagu, beraz, pertsona horri M-taila hobeto gelditzen zaiola esango nuke. Bai? Bale. Hau da, algoritmo simpleenetako bat intuizioz, baina, eta pentsatuko ez dute jo, baina algoritmoa bain da tontoa, benetan ez da erabiliko errealitatean, baina egia esan, algoritmo hau da asko erabiltzen da algoritmoetako bat. Bai? Ez da inbeste igual datu numerikoekin, baina adibidez denboran zehar jasotako datuak edo denbora seriak deitzen direnak, horiekin adibidez asko erabiltzen da algoritmo hau. Bai? Osea, benetan ematen du tontakeri bat, baina asko erabiltzen da. Eta emaitza onak ematen ditu. Orduan, esplikatu ditut orain arte gauza pila bat, baina, karo, pentsatuko ez dute, baina txarla hau deitzen da matematika en la vida cotidiana. Nun dago matematika, bai? Nun daude algoritmo hauen atzean, nun daude matematikak. Bueno, kasu honetan, nik esan dudanean bizilagun gertukoen kontzeptu hori zuek bisualki oso argi ikusi dezute zeintzu ziren gertuen zeuden elementuak, ezta? Baina, gertu hori matematikoki formulatu egin behar da, bai, guk esan behar dugu zer esan nahi duen gertu egotea, datu bat, beste batetik gertu egotea. Kasu honetan, nahiko erraza da eta soluzio ohikoena hori izaten da, bai, guk intuizioz esaten duguna gertu. Baina, adibidez, gure datuak irudiak baldin badira, zer esan nahi du bi irudi elkarrengandik gertu egotea. Bai, hori kuantifikatu egin behar da, eta kuantifikazio hori matematikaren bitartez egiten da. Bai, gauza bera pasatzen da, imaginatu gure datuetan, altuera eta pixua eukitzeaz gain, daukagula baita ere sexua, emakumezkoa edo gizonezkoa. Hori azteko ezingo genuke irudikatu horrelako grafiko batean. Bai, sexua ezingo genuke grafiko honetan erakutsi. Eta gainera, nola kalkulatzen dugu distantzia aldagaietako bat ez bada numerikoa? Zer esan nahi du gertu, kasu hortan. Bai, orduan, distantzien formalizazio guzti horiek behar dute matematikaren erabilera. Eta eredu edo algoritmo simple honetan ja, matematikaren beharra handia da. Bai, distantziaren definizioa da algoritmoaren oinarria. Bueno, ez nahi sartuko beste algoritmoen detaileetan, baina lehen esan dizuet, hainbat eta hainbat algoritmo sortu dira sailkapen gain begiratua egiteko. Bai? Orduan, beraien intuizioa eta ideia eta forma oso ezberdina izan arren, ideia beti berdina da. Bai? Nik sartuko diot klase aldagaia ez daukan elementu bat, eta nahi dudana da aurresan ea elementu horren klaseak zenbat balio duen edo ze balio daukan. Orduan, bueno, aipatzearren besterik gabe, hemen 3 eredu mota diferente jarri dizkizuet, sonatzeko igual izenak entzun dituzute, lehenengoak dira aipatu dituen sare neuronalak, bai? Eta hori, saiatzen direna da burbuinaren funtzionamentua simulatzen modu oso simplifikatu batean noski, baina ideia izango litzateke puntutxo horiek izango ziren neuronak eta beraien arteko lerroak dira sinapsiak simulatzen dituztenak. Bai? Orduan, algoritmoari sartuko genizkioke gure ezaugarriak eta aterako litzake klase aldagaia. Bai? Gaur egun ja, konputazio ahalmena hain da handia, sare simple hauek ja kasi historiara pasa direla, eta agertzen zaizkigu sare oso komplikatuak eta benetan, saiatzen direnak benetan burbuinaren sinapsiak eta benetan simulatzen. Bai? Egongo ziren askoz kapa gehiago, beraien artean konexio askoz konplexuagoak, eta bar. Baina, hau izango litzateke hasierako sare neuronal simple bat. Bigarren eredua da deitzen dena vektore euskarridun makina, eta saiatzen da bi klaseak banatzen zuzen edo hiperplano baten bitartez.
kasu honetan, planoan, zuzen baten bitartez. Orduan, saiatzen dena da, bilatzen, bi klaseak banatuko dituen zuzena, margen handiena utziz bi klaseen artean, bai, ahalik eta gehien separatuko dituen zuzena bilatzen. Eta hirugarrena da zuhaitz estrukturako eredu bat. Bai, eredu horiek asko gustatzen zaizkia adibidez medikuntza arloan. Zergatik, zeren oso bisualak dira eta informazio asko ematen digute lortu dugun ereduari buruz. Bai? Orduan, horrelako eredu bat erabiltzeko modua izango litzake jutea zuhaitzean bera. Bai? Orduan, kasu honetan eguraldiari buruzko eredu bat da, saiatzeko aurre esaten ea euria egingo duen edo ez. Bai? Orduan, lehenengo galderan esaten dit, nire taulan agertzen den aldagaietako bat da ea haizea egiten duen edo ez. Bai? Windy da haizea. Orduan, haizea egiten du, bai ala ez. Orduan, haizea egin badu, jongo naiz bai, eta bestela ez. Eta horrela, zuhaitzeko pausu ezberdinak jarraituz, iritsiko nintzake bukaera horietako batera, esango didana, ea euria egingo duen edo ez. Bai? Bale, hori da lehenengo problemari dagokionez. Bai, gero jarriko ditugu adibide erreal batzuk, benetan realitateko eredu batzuk, baina lehenengo bi problemak azalduko ditut. Bigarren problema, sailkapen ez gainbegiratua. Zein da diferentzia? Sailkapen gainbegiratuan geneukan taula itxurako gauza bat eta klase aldagai bat. Bai? Kasu honetan ez daukagu klase aldagairik. Bakarrikan dauzkagu taula, ezaugarri batzuk. Eta nahi duguna da saiatu identifikatzen datu horietan dauden talde, azpian dauden taldeak, bai, talde naturalak, nolabait. Orduan, guk irudikatuko genitu gure datuak puntuak bezala, lehen kamiseten adibidean egin dugun bezala, edukiko genuke horrelako gauza bat. Bai? Bisualki, zuek ikusten dituzute hor talde batzuk? Bai, gutxi gora bera ikusten dira. Bai? Karo, datu asko dauzkagunean eta konplexuagoak direnean, ez da hain argi ikusten. Eta orduan, helburua da, algoritmo baten bitartez, talde horiek automatikoki identifikatzea. Bai? Noiz izan daiteke interesgarria hau egitea adibidez? Ba, adibidez, demagun supermerkatu batean jasotzen dutela informazioa pertsona bakoitzak ze gauza erosten dituen. Eta beraiek nahi dituztela taldekatu erosle mota ezberdinak. Bai? Beraiek nahi dute lortu, taldetxo ezberdinak esaten dietena, bira, badago erosle mota bat, egiten duena beti erosketa astelehenetan eta erosten dituzte gauza mota hauek. Beste batzuk dira hauek eta beste batzuk, eta horrela profilak atera nolabait. Ba, horretarako erabili beharko genuke sailkapen ez gainbegiratua. Bai? Lehengo adibide errazarekin jarraitzen badugu, kasu honetan ez daukagu klase aldagairik. Bai? Ez dakigu kamiseta taila bakoitzarena, ez dakigu ezer kamiseta tailari buruz. Baina nahi duguna da saiatu ikusten, ea datu multzo honetan badauden azpian talde ezberdinak esango didatenak bakoitzarentzat arropa estilo diferente bat diseinatza adibidez tamainari dagokionez. Bai? Orduan, nik datu sorta honi sailkapen ez gainbegiratua aplikatuko banio, algoritmo bat, lortuko nuken banaketa hau izango litzateke adibidez. Bai? Orduan, honek esaten didana da, datu hauek haien artean antzekoak direla nolabait, eta beste horiek beraien artean antzekoak. Eta bi multzoen artean ahalik eta separazioa handiena edo ahalik eta diferentzia handiena egotea bilatzen dute. Bai? Hau da, talde naturalak bilatzen saiatzen dira datuetan. Orduan, hemen ere hainbat algoritmo ezberdin daude eta gehienak baita ere oinarritzen dira distantzien kontzeptu horretan. Orduan, berriro ere, distantzien definizioa bihurtzen da klabe sailkapen ez gainbegiratuan. Aipatzearren, bi algoritmo txiki hauek, lehenengoak egiten duena da, juten da, nire datu baseko elementuak biltzen, lehenengo biltzen ditu antzekoenak diren biak, adibidez, bi hauek. Bai? Bi hauek dira datu basean dauden antzekoenak diren bi elementuak. Elkartu egiten ditu.
bi hauek, urrengoak antzekoenak direnak, elkartu egiten ditu. Eta horrela, dijoa, datu baseko elementuak elkartzen, nik nahi ditudan talde kopurua lortu arte. Bai? Beste algoritmoak egiten duena da, espazioa banatu, baita ere distantzietan oinarrituta. Baina, bueno, konplexuagoa da eta ez gera sartuko. Bale, orduan, ikasi ditugu bi problema mota. Sailkapen gain begiratua eta ez gain begiratua. Tontakeria diduri, baina bi problema hauekin datu mehatzaritzako problema eta aplikazio asko eta asko konponditzakegu, bai, edo formulatu ditzakegu. Orduan, nola ebaluatzen ditugu ereduak? Bueno, sailkapen ez gain begiratuan, hau da, egoera hontan, nik ez daukat modurik hau kuantitatiboki ebaluatzeko. Badaude modu batzuk, baina ez dira asko erabiltzen. Zergatik, zeren nik ez dakit errealitatean talde horiek nolakoak diren. Bai, ni saiatu naiz bilatzen talde naturalak datuetatik, baina nik ez dakit benetan talde horiek existitzen diren, ez diren existitzen. Orduan, zer egiten da? Normalean, bisualki ebaluatzen da, modu nahiko subjetiboan. Bai, askotan, egiten dena da problemaren aplikazio eremuko espertoekin hitz egin, adibidez. Problema mediko batean balin bagaude, medikuei galdetuko genieke, ea lortu ditugun bitalde hauek zentzua daukaten. Ea beraientzako logikoa diren lortu ditugun talde horiek. Eta ebaluazioa da hori, nahiko bisuala eta subjetiboa. Aldiz, sailkapen gain begiratuan, nik badakit klase aldagaia ezagutzen dut. Badaukat datu base bat, klase aldagai ezagun batekin. Orduan, zer da kontutan eduki behar dugun gauza bakarra? Ezin ditugula erabili datu berdinak, eredua eraikitzeko eta eredua ebaluatzeko. Zergatik zeren tranpa egiten ari gera. Nik erakutsi dizkiot algoritmoari adibide batzuk, eta gero nik sortu dudan kristalezko bola hori ebaluatzen badut adibide berdinekin, noski, aterako zaidan emaitza izango da oso ona. Baina nire helburua ez da hori, nire helburua da saiatzea kristalezko bola horrek balio izatea eredu datu diferente entzat. Orduan, zein da erabiltzen den estrategietako bat? Egiten dudana da nire hasierako datu basea banatzen dut bi zatitan. Orduan, zati horietako bat erabiliko dut ikasteko eredua edo kristalezko bola hori sortzeko, eta beste zati diferente bat, independente bat, erabiliko dut ebaluatzeko. Orduan, ebaluaziorako erabiltzen dudan datu base hori, sartzen diot sailkapenari eta lortuko ditut iragarpenak, klase iragarpenak. Behin lortu ditudanak klase iragarpenak, zer egiten dut? Konparatu. Konparatu iragarpenak eta balio errealak. Kasu honetan, lehenengoa asmatu du, bigarren ere bai, hirugarren ere bai, laugarren ere bai, eta azkeneko bietan faiatu egin du, azkeneko bietan koloreak alderantziz daude. Orduan, zenbat asmatu du? Simplemente neurri bat izan daiteke kontatzea, portzentaje moduan, ea zenbat asmatu duen sailkatzaileak. Kasu honetan, izango litzateke zazpi datuetatik 5etan asmatu du, beraz 0,71 edo 1,71 asmatu du. Geroz eta balio handiagoa lortu, hobeto. Baina, adibidez, problema mediko batean lortzea 0,71 izango litzateke oso emaitza ona. Ze normalean ez dira emaitza altuak lortzen. Iristen gera aplikazioetara, bi problema azaldu ditugu, bi problema horiek nola ebatzi, nola bait, ideia batzuk eman ditugu, eta orain eredu horiek erabili egin behar ditugu. Bizitza errealeko problemetan aplikatu behar ditugu, nun aplikatu ditzakegu. Adibide pila badaude, hasiko gera, emango dizkizuet batzuk, gero nahi badezute galdetu besteren bat. Baina, zuetako askok pentsatzen dut badaukazutela horrelako tarjeta bat, ez? Tarjeta hauekin askotan supermerkatuek edo orokorrean supermerkatuek eskaintzen dizkigute guri oferta batzuk. Eta hori ez dute egiten doainik, noski. Zergatik existitzen dira horrelako txartelak. Beraien helburua da gure datuak biltzea.
Bai, guk horrelako tarjeta bat egiten dugu momentuan, sinatzen dugu paper bat, edo ematen dugu oniritzia, guk erosten ditugun gauzen informazio guztia gordetzeko. Eta informazio guzti hori dago lotuta guri buruzko informazio batzuekin, bai? Gure batzutan galdetzen dute bazakit adina, edo galdetu ezakete non bizizeran, edo sexua, edo, bai? Orduan bere daukate zuri buruzko informazio apur bat, daukate erosten dezun gauzen inguruko informazioa, noiz erosi dezun, ze ordutan, ze produkto, eta bar. Bai? Eta beraiek informazio hori, gaur egun hori egiten dute, erabiltzen dute, adibidez, erosle motak agrupatzeko, bai? Lortzeko erosle moten profilak, adibidez. Erosle mota bakoitzari, era hortan, adibidez aldizkiozu diseinatu oferta edo bentaja espezifikoak, bai? Ez jende guztiari oferta berdinak eskaini, baizik eta txartela pasatzen dezunean, ateratzen diren papertxo horiek, izatea zuretzako ofertak. Bai, zuk erosten dituzun gauzen araberako ofertak. Orduan, beste aplikazio bat edo beste erabilera bat onena izan daiteke adibidez supermerkatuaren organizazioa. Bai, nik datu guzti horietatik deskubritzen badut adibidez, bi produktu beti elkarrekin saltzen direla, bi produktu horiek ondoan jarri ditzaket bata bestearen ondoan, eta egin dezaket oferta kombinatu bat biak erosten badituzu. Bai, orduan, datu hauetatik informazio asko ateratzen da eta ateratzen dute. Aplikazio asko eta asko gaur egun eta interes handikoak medikuntzan. Orduan, adibidez, aplikazio tipikoetako bat izaten da irudi medikoetatik, irudi medikoak erabiliz automatikoki kantzerra detektatzea. Kantzerra daukaten pazienteak detektatzea irudi medikoak automatikoki analizatuz, bai? Orduan, mediku batek ez luke egon beharko ezagizan bat irudi begiratzen, baizik eta sistema bati irudi asko erakutsiko genizioke, eta sistema horrek ikasiko luke irudi bat emanda identifikatzen ea pertsona horrek kantzerra daukan edo ez. Beste irudiekin zer ikusi daukan beste adibide bat, justo gure taldean dagoen neska bat hasi da justo honetan lanean, da saiatzea identifikatzen burbuinaren irudietatik, ea pertsona hori momentu hortan zer ikusten ari den. Egiten dira esperimentu batzuk, nun pertsona batzuei erakusten zaizkien irudi ezberdinak. Eta uste dutena edo pentsatzen dutena espertuek, da irudi mota ezberdinek burbuineko zona ezberdinak piztea sortzen dutela. Piztu irudietan. Hau da, ikusiko genituzkea argituta, zonalde ezberdinak eta modu ezberdinean irudi ezberdinak ikusten ditugunean. Zein da helburua saiatzea asoziatzen burbuineko zona ezberdinak sentimentu eta erreakzio ezberdinekin. Hau izango litzateke sailkapen gainbegiratu problema bat. Eukiko genuke irudia eta pertsonari zer ikusten ari den momentu hortan, eta saiatuko ginake ikasten eredu bat, jakingo duena pertsona berri baten burbuinaren irudia ikusita, saiatzea esaten, ea zer ikusten ari den momentu hortan pertsonari ze irudi. Beste aplikazio bat, baita ere gure taldeko, hemen dagoen mutil horrek, eta bere zuzendariek egin zuten aplikazio bat, da in vitro hernankuntzarekin zer ikusi daukana. In vitro hernankuntzan legez emakume bati soilik aldizkiote hiru enbrioi txertatu aldizkiote legez soilik 3. Orduan, ideia da, prozesua ez luzatzeko asko eta prozesu luzea eta gogorra da, eta orduan bereik saiatzen direna da, aukeratzen edo selekzionatzen haurdun geratzeko probabilitate handia daukaten enbrioiak. Hiru probabilitate handiena daukatenak. Orduan, ordura arte,
Biodonostian egiten zuten azan, aukeraketa hori egiten zuten nolabait medikuen espertu beraiek zeukaten intuizio batzuetan oinarrituta. Bai, beraiek zeukaten klasifikazio bat, neurketa batzuen arabera, esaten ziena embrioi bat ona zen edo txarra zen, zeukaten kategoria batzuk. A, hoberenak, B, ez hain onak, baina beraiek zeukaten susmoa, kategorizazio hori benetan ez zela beraiek uste zuten bezain ona, ez zuela benetan funtzionatzen. Eta orduan saiatu zirena, izan zen, saiatu ziren eraikitzen sistema bat automatikoki selekzionatuko zituenak embrioiak. Bai, problema hau sailkapen problema bada. Bai, embrioi bat emanda, nik nahi dut jakin, ea emakumea haurdun geratuko den edo ez embrioi horrekin. Baina, problema nahiko berezia da zergatik. Zeren dauzkagun datuak pixka bat arraroa dira. Emakume bakoitzari gehienez txertatzen zaizkio 3 embrioi. Baina 3 horietatikan ateratzen dugun informazioa ez da lehen ikusi dugun adibidean bezala, hau da. Demagun 3 embrioi txertatu zaizkiola emakume bati eta ez dela haurdun geratu. Nik orduan badakit 3 horietatikan ez da batek ez duela funtzionatu. Bai, orduan esleitu aldiot embrioi horietako bakoitzari ez. Bai? Baina zer pasatzen da 3 embrioi txertatzen badizkiote eta emakumea haurdun geratzen bada. Nik ez dakit benetan 3 horietako zein izan den funtzionatu duena. Bai, orduan, datu mota horietatik ikasteak dauzka zailtasun bereziak. Bai, sailkapen problema bada, baina sailkapen problema pixka bat berezi bada. Orduan, beraiek sortu zuten sistema bat, automatikoki kapazazena datu horietatik abiatuz, automatikoki erabakitzeko zeintzu ziren embrioi sorta egokienak. Eta gaur egun esango nuke Osakidetzan erabiltzen dutela sistema. Bai, konturatu ziren zeukaten sistemak ez zuela oso ondo funtzionatzen, datuetan oinarrituta konprobatu zuten benetan ez zela horrela, eta sortu zuten sistema berria. Industrian ere aplikazio geroz eta gehiago daude. Gaur egun, makinak kapazak dira datuak gordetzeko, bai, beraiek burutzen dituzten prozesu horietan datuak neurtzen dituzte etengabe. Eta adibidez, datu horiek erabili daitezke detektatzeko ahalik eta lasterren ea makina batek fallatuko duen edo ez. Bai, hori da enpresetan asko interesatzen zaien aplikazioa. Bai, makina etengabe dago datuak jasotzen eta nik nahi dudana da makina estropeatu baino lehen jakin ea deterioratzen ari dela. Politikan, ez dakit bere garaian entzun zenuten, baina esaten dute eta jakina da, Obamak irabazi zuen bigarren legealdian, lortu zituzten botoetako asko saiatu zirela edo lan egin zutela beraien hautesleetatik informazioa ateraz. Orduan, beraiek sortu zuten aplikazio bat Facebooken, beraien hautesleen informazioa jasotzen zuena, bai? Beraien karakteristikak, non bizi ziren, sexua, erlijioa, eta beste hainbat informazio. Orduan, egin zutena izan zen informazio guzti hori ereduen bidez aztertu, eta nolabait hori profilak atera, eta ikusi zein pertsona motetan edo zein pertsona taldetan zeuzkaten boto gehiago eta zeinetan adibidez lortzen zituzten boto gutxiago. Eta era hortan, juntziren kanpaina diseinatzen datu horietatik lortzen zuten informazioaren arabera. Eta esaten dutenagatik, nahiko ondo funtzionatu irabazi zuen. Beste aplikazio tipiko bat eta nahiko ateratzen lehenengoetakoa dira gomendio sistemak. Ez dakit erabiltzen duzuten Netflix edo Spotify edo horrelako plataformaren bat, baina plataforma guzti hauek normalean guk pelikula bat edo kanta bat entzuten dugunean egoten da atal bat gomendatzen diguna beste pelikula batzuk edo beste kantu batzuk. Eta kantu eta pelikula horiek ez dira izaten edozein kantu. Fijatzen baldin bazarete, kantu horiek nolabait erlazioa daukate zuek entzuten dezuten musika estiloarekin edo ikusten dituzuten pelikula motekin. Orduan, sistema hauek ez dute bakarrik ikasten zuen informaziotik. Zuek ikusten dezuten pelikula bakoitza, beraiek badakite ikusi dezutela, zer ordutan ikusi dezuten, eta informazio hori guztia gorde egiten dute eta erabili egiten dute, baina gainera egiten dutena da zuen informazio guzti hori
elkartu beste erabiltzaile guztien informazioarekin eta nolabait, hori adibidez bizilagun gertukoen bat edo bizilagun gertukoen batzuk bilatu ditzakete zuri pelikula bat gomendatzeko. Bai? Adibidez, zuri gomendatuko dizute, zure ezaugarri eta zure pelikula antzekoak ikusi dituzten, beste pertsona batzuk ikusi dituzten pelikula batzuk. Adibidez. Bai? Bale, kirolean, ez dakit pelikula hau ikusi duzuten, Moneyball. Bueno, pelikula hau da, pelikula honetan pasatzen dena da, beisbol ekipo bat oso gaizki joana, eta bat batean iristen da tipo bat, dela, Brad Pittek egiten du, esaten duena, aztertu behar dituztela entrenamenduetan eta partiduetan jokalari horiek aztertu behar dituztela eta datuak jaso behar dituztela beraiei buruz, eta datu horiek erabili ditzaketela ekipoa hobetzeko eta irabazteko. Orduan, hasieran inork ez dio sinisten, jende guztiak uste du ez duela zertako balio, denak uste dute beraien esperto iritzia askoz garrantzitsuagoa dela, benetan datuek esaten dutena baino. Eta, pelikulan ez dizuet bukaera kontatuko, baina ikusten da, nola hasten diren lanean datuekin eta zer gertatzen da. Honek ematen du pelikulako istorio bat, benetan historia real batean oinarrituta dago, baina gaur egun futbol ekipoetan egiten dute, aplikatzen dituzte horrelako teknikak. Ez dakit atletiken egingo duten, baina adibidez duela gutxi atera zen artikulu hau. Eta artikulu honetan kontatzen dute ex-Mossadeko tipo batzuk Mossaden egon zirenak bere garaian, eta datu analizian eta datu mehatzaritzan lan egiten zuten batzuk montatu zutela enpresa bat, eta enpresa hori kontratatu dute Getafekoak haien informazioa jasotzeko orduan entrenamentuetan eta uste partidoetan ez dakitu baino eramaten dute txaleko bat GPS-arekin eta jasotzen dira beraiei buruzko informazio pila bat. Zein da beraien helburua edo beraien interesa handiena lesioak aurresatea. Jokalari baten datuak analizatuta denboran zehar, bereik nahi dutena da lesionatu aurretikan identifikatzea jokalari hori lesionatuko dela, zergatik. Jokalari bat lesionatzen zaienean, jokalari hori ez du jolasten ezagizten bat partido, eta orduan beraik dirua galtzen dute. Orduan, helburua da hori, saiatzea hori ekiditen. Eta, azkeneko aplikazio bezala, meteorologia. Orain arte, urte askotan zehar, meteorologia edo meteorologiako aurresateak egiten ziren eredu numerikoak edo matematikoagoak erabiliz. Ez da inbeste datuetan oinarrituz, baizik eta modelo fisikoetan oinarrituta. Baina gaur egun, hasi dira ikusten, benetan datu meteorologiko pila bat daudela, eta eredu fisiko horiek hobetzeko erabili daitezkela datu horiek, datu historiko horiek, benetan informazio asko daukatela. Orduan, hasi dira kombinatzen, eredu fisiko horiek erabiltzen dituzte oraindik, baina datu historikoak, urteetan zehar jasotako datu meteorologikoak erabiltzen dira gaur egun baita ere, aurresateko euri egingo duen, ez duen egingo, eta beste hainbat meteorologiako indize. Orduan, ikusi dugu datu mehatzaritzaren proiektu bat nola burutzen den eta ikusi ditugu aplikazio erreal batzuk. Aplikazio erreal hauek gehienak onak ziren nolabait, gizartearentzako onak, baina datu mehatzaritzak gauza on asko ekarri ditzake, asko eta asko, baina badaude zenbait aspektu pixka bat konfliktiboagoak. Eta, horiek komentatzea eta horiek buruz hitz egitea ere importantea da. Orduan, lehenengo aspektu konfliktiboa edo aspektu oso modan dagoen gaia da ibilgailu autonomoena. Tesla enpresa amerikarrak esan du, edo esan dute ja, 2020ko beraiek presteukiko dutela beraien kotxe autonomoa. Kotxe autonomoa da bakarrik gidatzen duen kotxe bat. Eta kotxe hori ez dago programatuta, ez da agindu sort, beraik ez dauka agindu sorta bat esaten diona une oro zer egin behar duen.
kotxe horrek datuak jasotzen ditu etengabe eta ikasi egiten du. Bai, bere ikasi egiten du zer egin, bai, datu horietatik. Orduan, askatasuna dauka nolabait, erabakiak hartzeko, askatasuna dauka, gidari batek hartuko lituzken erabaki guztiak hartzeko. Bai? Ez dakit denbora daukagun. Ez? Bale, ez. Bale, parka. Bale. Orduan, kotxe autonomoak gauza on asko dauzka, baina gauza txarretako bat da, adibidez, istripua ziur egongo den egoera batean, zer erabaki behar du kotxe autonomo batek. Bai, imaginatu horrelako egoera batean, erabaki bat hartu behar da. Bai, eta zer erabakiko luke kotxe autonomo batek. Hori ez dago argi. Ez dago argi nola erabaki daitekeen egoera horietako egoera batean zer egin dezakeen kotxe autonomoak. Eta hori da problema handienetako bat. Eta, kotxe autonomoak, gauza alderdi on asko dauzkate, gauza txar batzuk ere bai, baina gauza asko onak ere bai. Baina, klaro, kotxe autonomekin batera, arma autonomoak ere sortzen ari dira eta egongo dira. Arma autonomo hauek ez dira teledirigituak. Hau da, beraiek erabakitzen dute zein hil, patroi batzuen arabera, eta guk programatu dugun algoritmo batzuetatik ikasi dituzte patroi horiek, baina azken finean gero beraiek autonomoak dira erabakitzeko. Bai, orduan, hau da beste gauzak kritikoetako bat. Beste problema bat, lanik gabe geratuko gera, hau da, orain arte pentsa genezake makinek edo ordenagailuek kenduko dizkigutela lan mekanikoak, bai? Baina, klaro, makinak ikasten badute eta kapazak baldin badira arrazonatzeko, lan ez dain mekanikoak ere kenduko dizkigute, orduan jende asko dauka kezka honen inguruan. Alde hortatik nik esango nuke ez daukagula kezkatzeko arrazoia handia. Nik uste dut eta esaten da lan asko bai desagertuko direla eta makinek ordezkatuko dituztela, baina sortuko dira lan berri asko gaur egun ez direnak existitzen. Orduan, nik esango nuke lana gaur egun dagoena gutxienez egongo dela. Beste problema datuen segurtasuna. Esan dugun bezala, sakelekoetan adibidez, guk denbora guztian ematen diogu informazioa, Facebooki, Googleri eta beste hainbat enpresari. Eta benetan, asko ezakigu datu horiekin zer egiten duten. De hecho, egiten dituzten gauzetako asko ez ditugu ezagutzen. Orduan, hori da beste gauza kritikoetako bat. Benetan nahi dugu gure bizitza guztia enpresa horiek kontrolatzea, ze beraiek benetan informazio asko atera dezakete guk egiten ditugun gauzetatik. Eta diru asko irabazi. Eta, azkeneko aspektua, eta ematen du, iskutatuta egoten dena beti, baina oso importantea da algoritmoetan alborapena. Ezin dugu ahaztu, algoritmo bat erabiltzen dugunean eta datu mehatzaritzako eredu bat eraikitzen dugunean, algoritmo horrek datu batzuk hartzen ditu eta eredua ikasten du datu batzuetatik. Datu horiek alboratuta edo sesgatuta baldin badaude, lortuko dudan eredua sesgatua egongo da eta gainera inkluso magnifikatu dezake sesgo hori. Orduan, adibidez, Amazonek duela urte batzuk sortu zuen aplikazio bat edo eredu bat beraien langileak rekrutatzeko. Entrevistak egin beharrean eta, entrevistak egin baino lehenago, beraiek egiten zutena zen kurrikulum horiek automatikoki aztertu eta aukeratu beraien langileak horren arabera. Hasi ziren erabiltzen algoritmo hauek eta konturatu ziren oso diskriminatzailea zela adibidez emakumeekiko. Zergatik? Algoritmo horrek erabiltzen zituen azkeneko 10 urtetako datuak, langileenak, baina informatika arloan langile gehienak gizonezkoak dira. Eta ordan pentsatzen duzu, baina zergatik ez zuten kendu sexua zutabetxo hori, eta listo. Eske saiatu ziren, baina eske sesgo hori datuetan dago nahiko genukena, baina gehiago. Hau da, sexua zutabeak kenduta ere, algoritmoa kapazatzen identifikatzeko edo kapazatzen konturatzeko emakumezkoak eta gizonezkoak zeintzuk ziren. Eta orduan, adibidez gutxiago ordaindutako lanak eskaintzen zizkien gehiago gizonei eta olako diskriminazioak egiten ziren. Eta hau pasatzen da, arlo batean baino gehiagotan.
Eta, bueno, honekin bukatzen dut hitzaldia, uste dut, espero dut, nolabait erakutsi dudala zenbat balio duten gaur egun datuak, eta ze gauza egin daitezken datuekin edo gutxienez ideia bat, eta, bueno, eskerrik asko etortzagatik. Norbait galderaren badalima dauka? Eskerrik asko zue. Norbait galderaren badauk altxatu eskua eta horbilduko dugu mikroa. Ez daki, oso interesgarria iritu zait. Bueno, okurritu zait, gaur egun nanoteknologia deitzen dugun horretan, gero eta txikiagoak diren dispositiboak, orain beste informazioa biltzea, milagro bat dirudi, baina zergatik biltzen dena beste informazioa, gero eta txikiagoak diren... Pentsatzen dut, hori da berez, pentsatzen dut izango dela, big data delako horren problema handietako bat. Hau da, ideia izango litzateke, ereduak eraikitzea datu guztiak almazenatu behar izan gabe. Hau da, datuak iristen digoazen enean, ereduak doitzen joatea, eta horrela, dispositibo txikietan, memoria arazorik etzen dituzke edukiko. Baina ideia izango litzateke hori. Hori da berez, orain dauden erronka handienetako bat. Osea, mobil batek ezin ditu prozesatu datu asko. Orduan, nola egin dezakegu mobil bat erabiliz datu askorekin lan egiteko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, hitzaldiagatik. Gauzatxo bat, hor, erabakitzeko gaitasunean edo momentu hortan, hor, prozesu horretan ez duzu azaldu, porque hori ostean etorriko litzateke ez? Ez, erabakia hartzea da, adibidez aukeratzea zein den klasea. Nik adibidez, arma autonomo batek adibidez, pertsona baten ezaugarriak jasota, erabakiko du ea pertsona hori arriskutsua den edo ez. Eta erabaki hori berak hartuko du autonomiki, inork ez dio, ez zer esango. Berak ikasiko ditu pertsona mota batzuk arriskutsuak direla, eta beste batzuk ez, patroi batzuk ikasiko ditu, baina gero behin eredu hori ikasita dagoela nolabait, berak autonomia dauka erabaki hori edo erabaki hori hartzeko orduan. Eta helmuga horretarako iristeko zeurtasun maila eskatuko litzateke. Porque horre esan duzu nahi medikuntzan 0,3 nahiko altua dela, baina, karo, olako erabaki bat hartzeko. Eta lehen pentsatzen dut, kasu honetan, eraikiko dituzten ereduak, izan beharko direla oso fiableak, baina, klaro, segun ze datu dauzkaten, eredu oso fiableak lortzea ere ez da beti erraza. Orduan, niri iruditzen zait ez dela beharrezkoa, baina berez egiten ari dira eta egiten dute. Orduan, Oso interesgarria iritu zait, bukatu duzunean esaten hori, makinak gure lana egingo balute, gu igual atxean geratuko ginateke, edo halako gauza bat. Baina, bueno, beharko dira, nire pentsaera izan da, izango dira berrazkoak makina hori konpontzeko edo konponduko duten pertsonak. Nik uste dut lana ez dela desagertuko, agertuko dira lan mota berriak. Berez, igual dauden gaur egun existitzen diren lan batzuk jada ez dira beharrezkoak izango, baina beharko dira beste berri batzuk gaur egun ez direnak existitzen. Badago pagina bat, lanbide ezberdinak idazten badituzu jartzen dizula ze probabilitate dagoen hemendikan 10 urtetara lan hori desagertzeko. Eta pixka eta alarmista, baina bai, nik uste dut hori, lan berriak sortuko direla, eta behar berriak. Bai, behitu, besterik gabe galdetu nahi dizut, ea zer alde dagoen big data eta datu mehatzaritza horren artean. Ez dakite osa bera den. Hasieran pixkat esan dut, baina igual gainetik pasan naiz. Datu mehatzaritza da, nik azaldu dudan, datu kantitate handi batetik, baina nolabait datu kantitate handia, baina gehienetan ez da iristen datuak online, edo ez dira iristen etengabe datuak. Ni daukat datu base fijo bat, eta horrekin lan egiten dut.
Bai, datu base hori handiagoa edo txikiagoa izan daiteke, baina nolabait helburua da datu base horretatik informazioa ateratzea. Big Datan datu kantitatea asko handitzeaz gain, gertatzen dena da datu horiek ez direla estankoak. Bai, datuak iristen dira etengabe. Etengabe eta gainera normalean izaten dira oso heterogeneoak. Orduan, sortzen dira problema bereziak, adibidez, askotan datu guzti horiek ezin ditugu kargatu ordenagailuan, ezin ditugu ez da kargatu, ezin ditut ez da ikusi. Askotan datuak iritsi egiten dira, baina nola ezin dituan almazenatu, joan egiten dira. Orduan, ereduak ezin ditut ikasi datu sorta fijo batean. Joan behar naiz eredua aktualizatzen etengabe eta ikasten denbora errealean, nolabait. Eta sortzen dira hori, arazo berezi batzuk dela etorkizuneko erronka horiek. Hori da gehiago Big Dataren atala. Oinarritzen da gaur esplikatu dudanean, baina hori, imaginatu hau eraman da askoz gauza masiboago eta handiago batera. Eskerrik asko. Ondo, eskerrik asko galderengatik eta eskerrik asko berriro Usue Moniri. Txalo bera.